oango gaztia zaintzu du, lehen jendik azkondu gaztiek eta Andrenak gaztiek da beste bizimodu bat, lehorrian, eta jendik da naztu, lehen mainelekin eskontzen mazien, oain bituntzari bat, zeme bat eskontzen da lehortarrakin, dena naztu dira, lehortarrakin, eta lehortarra horiek, neskak, Andria gaztiek, mainel Andria bezala, eta no itzazu behar nola juntatzen, eta hori ere bazteko, holo lagunekin hori ere baztu du lehorrian. Eta bain, jendia torre bueltan, lanik ez dute, jendia eta bain dute gazti berezte, arrantzaliek egitik junuk arrantzaliek, ez zera, lehorta arrata zen, arrantzaliek beldu ati jokazai, bauzut okian ezako eta barku gehiagia kompleto, zaila da ez da ingo ontzi berririkan. Oida, eta lehen egiten zen hemen gaztia egukinen, baina, bada saldai hori hori dekatu barkua, hasi zerbaitekin. Ero, ketaien, ekarri honea, eta harekin egiten zuen urteratzu egin, ondu jokituko eta barko berri ingo du. Eta hola, oan berri hori denak egatu da. Berriek erosteko hori, eta nahiko lan dago, eta azola gariztio, eta arraiazta egizet, eta jendia pixkat hori dutza bino. Nik iruzten dago, hautatzen duenak, eta arrantzale egona dienak, arrantzale duenak, itzazu emango du, lehorri mitzare furtua. Eta geura ondo zaindu behar. Ondo saldu, kupu jarri ondo bere martxak, eta ni ferio hot, ni itzazuko zer ferio hot. Biziki eskertu nahi dugu filmean azaltzen diren arrantzaleen parte hartze eskuzabala. Beraien historia paregabeak ezagutzeko aukera itzela dela medio, gizona eta itsasoaren arteko harreman estua zein izan den erakutsi digute. Zuen ekarpenek itsasoari esperantza bueltatzen diote, Euskal Arrantza mundua zein izan den erreferentziatzat harturik etorkizuna eraikitzeko. Eskerrik asko.